Jarraituko dugu sitearekin. Bagaude Googleen sartuta, eta orduan, orain hemendik joango gara, zabalduko ditugu siteak hemendik, eta hemen badaukagu esteka. Sakatzen badugu sitez, joango gara berri hori horretara, nobe Google sitez, eta hemen zabalduko dugu geneukana. Nire kasuan, Froga Jesuit. Batzuetan ez da gertzen sitez hemen, eta orduan komenigarria da, momentu batean, hemen golbidea kopiatzea eta gordetzea hemen markadoreetan, eta hortik bertatik joan da gara. Hau gorde aldugu editatzeko elbidea, edo gorde aldugu behin argitaratuta, gero ikusiko dugu, elbidea. Bueno, gaude berriro editatzen, eta hemen ja, hasiko gara pizka bat txukuntzen, eta horriak txertatzen. Bueno, lehenengo gauza, ni normalean, hemen, horriaren izena, nahiago dut, hori da bakoitzak ikusi behar du nola egin, nik nahiago dut, hau, hemen jartzea. Eta ja, azten gara ikusten nola mugitu elementuak. Elementuak mugitzen dira, gurutxe bat egiten denean, hortik hartuan dugu, eta mugitu nahi dugun lekura. Hemen badaukago baita ere menu bat, hori da ondo bat emateko tarte bakoitzari edo atal bakoitzari, nabarmendu eta ez da ikusten iaia, hemen ikusten da nola aldatzen den kolorea, eta baita ere aukeratu behar dugu irudi bat, ordenagailuan daukaguna kargatu edo hautatu. Eta hautatu aukeratzen badugu, agertuko zaigo betiko menua, ondo bat emateko. Adibidez emango diot, aldatxeagatik zeo zer, emango diot ondo hori. Eta hemen, ezagatuko dugu, hori, atala. Atal bakoitzean beti, zekatzen dugunean, agertuko zaigu menua. Nik hemen buruan, nahiago dut, jartzea beti, aldatu irudia eta jartzea, eskolako logoa, izenarekin edo, eskolako izenarekin, hemen informazioa, telefonoa edo web gunearen helbidea edo horrelakorik. Egin alda montaje bat argazki batekin datu guzti horiekin, argazkian bertan eta gero igo. Edo hemen bertan jarri, zertatu, testu kuadro bat zertatu, eta hori jarri hor barruan, eta hemen adibidez jarri eskolako izena, informazioa edo barrikoa. Kenduko dugu hau, ezagatuko dugu, lauki hori, eta hasiko gara horriak txertatzen. Horriak sakatu, eta orain bakarrik daukagu horri nagusia. Hori da, hau, sarrearena. Hemen daude 3 puntu, eta hemen zabalduko dugu horri bakoitzaren menua. Horri berri bat egin nahi badugu, badaukagu hemen aukera, berriro gehi botoia. Gehi botoian jartzen bagara, badaukagu bi aukera. Horri berria egitea, edo esteka berria. Horri berria izango da hori datua sartzeko informazioa, argazkiak, bideoak eta bar, eta esteka bakarrik izango da, hori esteka bat. Sakatzen dugunean horretan, beste webgune batetara joateko. Edo momentu batean, gure sitearen puntu konkretu batera. Sakatzen badugu esteka, ikusiko dugu, izen bat emango diogu esteka horri, jarriko diogu bere izena, eta jarriko dugu esteka. Hemen itxatxiko dugu web horri horren helbidea, edo hemen daukagu web honetan, orain badaukat bakarrik horri nagusia, baina horri gehiago baldin badaude, sitean hemen agertuko dira. Orduan esteka jarri aldugu baitare, beste horri batetara. Edo webgune batetara. Hemen bere helbidea itxasten. Utxiko dugu, ez dugu egingo, eta egingo dugu horri berri bat. Hemendik aurrera, noski, ja antolaketa hasi behar da. Adibidez eskolan jarri alditugu horriak, haur hezkuntza jarriko dugu lehenengoan, eta eginda. Eta hemen ikusten duzuenez agertu da menu bat horrietatik nabigatzeko. Erringo dugu beste horri bat, adibidez lehenengo zikloa, horrela antolatu balda dana, lehenengo zikloa, eginda, hor agertu da baitare, eta horrela jarraitu dugu jartzen zikloak. Zikloak, gaiak, mate, euskera eta bar, egin nahi duzuen antolamendua.
Horri bakoitzaren barruan, adibidez lehenengo zikloan jarriko dugu, sakatzen badugu 3 puntuetan, bere menuan, agertuko zaigu bihurtu horri nagusia, bikoiztu horria, bere propietateak, sakatzen badugu hemen izena aldatu aldiogu. Beste aukera bat da, gehitu mendeko horria, eskutatu navigazio barratik, ez ikusi navigazio barran, edo ezabatu horria. Jarriko dugu gehitu mendeko horria. Eta hemen jarriko dugu adibidez lehenengo maila, vale, eginda, eta hemen ikusten duzuen ez da lehenengo ziklo barruan badago lehenengo maila horria, eta jarriko dugu baita ere bigarren maila, beste horri bat, gehitu mendeko horria, eta jarriko dugu bigarren maila. Vale, eginda. Hor agertu dira ja bi horriak, eta hemen baita ere aldatu eginda, agertu da hor gezi txiki bat, eta gainean jartzen bagara, badaukago aukera joateko lehenengo mailara zuzen, edo bigarren mailara. Hemen sakatzen badugu zuzen, agertuko da lehenengo zikloko horria. Joango gara aldatzen ja, nik esaten duan moduan bakoitza bere lekuan, hemen sakatzen badugu lehenengo maila horrira joango gara, eta hemen sakatzen badugu bigarren mailako horrira joango gara. Horri batzuk ditugunean, hemen agertu zaigu berriro menu honetan mugitu behar gara, eta ez da agertzen, ez da ikusten normalia, baina mugitzen bagara, bai agertzen da hor tuerka bat, eta tuerka horretan sakatzen badugu, bi aukera daukagu menua ikusteko. Navigazioa, non goian edo alboan. Vale, hor da gehien erabiliko duguna, eta hemen desberdintasuna da ikustea horrien menua goian ala alde batean. Ikusten badugu, edo usten badugu albokoa, eta izten badugu, menua desagertu da hemendik, eta agertu da, publikatuko dugu, publikatzean hau berria da, orain agertzen dira bi horriak, nola zegoen aurretik, ziliborroa, eta nola gelditzen den aldaketak egin eta gero. Bueno, orduan, hemen ikusten badugu orain nola gelditzen den, gogoratu ikusian zera hemendik aurrebizta, baina baita ere egin aldugu hemen, iruki horretan, ikusi argitaratutako webgunea. Eta hemen ikusten duzuen eza, menua eskerrean daukagu, eskerrean joango dira agertzen horriak eta bar, eta tarte txikiagoa gelditzen da materiala sartzeko. Hor berriro bakoitzak ikusi behar du nola antolatu, bere gustuaren arabera. Itziko dugu editatzailea, eta geldituko gara hori publikatukatako horrian. Hau da, kopiatu alduzue edo markadoreetan gorde alduzuen, adibidez, edozin lekutan aurkezpenak, gordeko dut hemen, edozin lekutan gorde alduzuen esteka, menuan agertzen ez bada ziteena, hemendik, zuzen, joateko. Zabalduko dut berri bat, eta orain, hemendik, zuzen, joango naiz, nire zitera. Nire zitera, noski, momentu honetan, webean ikusiko den moduan. Editatu nahi badut, ziurtatu behar duzue zuen kontuan zaudetela, editatu nahi badut, hemen agertzen zait arkatz bat, agertzen ez bada arkatza, esan nahi du beste kontu batekin zaudetela. Nik sortu dut Jose Frogak kontuarekin. Orduan, nik sortzaileara izenez, agertzen zait arkatza editatzeko. Beste kontu batekin sartzen banaiz, ez eta agertuko noski, ezin dudalako editatu. Editatuko dugu, arkatzean sakatu, berriro jarriko gara edizio moduan, eta hemendik aurrera egingo dugu, gero beste gauza batzuk zertatzen, hurrengo bideoan.